da. Euskal Pirata buru ondare balio txuena, etxean dugula gora kalkulibu okorera. Ez da da, irutxe lokaliko korri aldean lanketa egin, nahikoa da, atxanaren dutela eta egiteko. Gure irakamik, zuekeno, ondo da, zuekenea. Amar bat eman bali dugu enara. Kutxaren barua, bendeira eta mundatu atxorra, bere horretan dira, erasoa berara. Espaldi bat bat zuen, barua, gortatu zuen aberatzen. Hori baina, gure atxorra katzaren berezitasuna mamuna. Eragia, zateko kapatzen. Guztien atxean, kapatzeko. Gure atxorra, babera eta mamuna.